Kaixo, azalduko dugu Moodleen administrari bezala gaudela, nola sortu erabiltzaileak eta nola igo erabiltzaile asko batera. Bueno, hasteko, hemen gaudela administrari bezala sartuko gara gure gunearen kudeak eta erabiltzaileak. Eta lehenengo bat sortuko dugu, gehitu erabiltzaile berria. Hemen jarriko dugu erabiltzaileak sartzerakoan zein izen erabiliko duen. Hau horrela utzi dezakegu. Hemen sortu pasahitza eta jakinarazi erabiltzaileari. Berari iritsiko zaio email bat, bere pasahitza propioa jartzeko. Hemen nahi izan ezkero guk pasahitz bat sortu genezake, baina hobe da sistemak sortzea eta gero pertsonalizatzea erabiltzaile berri honek. Hemen jarriko ditugu izen abizenak, hemen emaila. Bueno, hemen jarri daitezke herria, hau gero berak profilean zehaztu dezak. Herrialdea. Hemen gazteleraz ari bagara, ez da ateratzen Euskal Herria, baina euskaraz ari balin bagara, Euskal Herria ateratzen zaigu. Jarriko diogu euskara hizkuntz lehenetsi bezala. Eta list, hemen sortu erabiltzailea eta berari iritsite zaio email bat bere datuekin erabiltzailea eta pasahitza aldatzeko. Baina nahi baditugu erabiltzaile asko igo, gunearen kudeaketan, erabiltzaileetan, igo erabiltzaileak. Eta fitxategi baten bidez egingo du. Fitxategiaren adibidea hemen daukagu. Hau dira zutabe beharrezkoak, erabiltzaile izena, izen abizenak eta emaila. Hau dira minimoak nolabait esata. Baina posible da beste modu batera antolatzea. Zutabe minimoak, passworda edo pasahitza hutsik utziko dugu eta horrela iritsiko zaio email bat erabiltzaile honi eta berak jarriko du bere pasahitza, eta kohorteak. Zer dira kohorteak? Kohorteak dira taldeak bezala. Guk nahi balin baditugu ikasle multzo bat sartu talde batean, gero gela bat sortzerakoan guztiak batera sartu ahal izateko irakasleak, honela egingo dugu. Jarriko dugu hemen kohorte bat. Hau izango dira goiburuan egon behar diren datuak. Eta ja osatuta daukagula kalkulu horria, egin behar duguna da gorde CSV formatuan komaz bereiztuta. Fitxategia egina daukagula, joango gara aukeratzea fitxategia, eta aukeratzen dugu ordenagailuan daukagun, sortu dugun fitxategi hori. Badaukagu, igo fitxategia, hemen importantea jarriko dugu komaz bereiztuta, banatzailea, eta igo. Zer daukagu hemen? Gehitu soilik berriak, lehendik existitzen diren erabiltzaileak alde batera utzita. Bale, bakarren bat, kalkulu horretan balin badago, lehendik dagoena, ez dio zerringo. Baina posible da, baita ere, gehitu berriak eta eguneratu lehendik dauden erabiltzaileak, igo genezazke berriak eta eguneratzeko adibidez kohorte ezberdinetan sartzeko, ikasturte hasieran, talde diferentetan sartzeko, lehendik daudenak erabili genezazke. Orduan egingo lituzke bi gauzak. Plataforman ez daudenak sortu erabiltzailea eta daudenak kohorte ezberdinetan kokatu. Nik erabiltzen dut hauxe. Pasahitza, sortu pasahitza eta bidali posta elektronikoz, beharrezkoa bada. Bidaltzen zaie posta elektronikoz eta gero beraiek aldatzen dute. Aukera emango die aldatzeko. Hori berriak direnei bakarrik. Besteak utziko ditu lehengo pasahitzarekin. Begiratu hauek, nahi baduzue, baina igo. Eta hemen sortu da. Eta ikusten duzue dagoela talde honetan, kohorte honetan. Eta horrela ja, erabiltzailea badaukagu hemen. Sortu du. Eta horrela joango ginake, urtero, berriak sortzen edo kokatzen nahi ditugun ikasleak. Bueno, aio.